Efektu fotoelektrikoarekin hasiko gara eta hasteko lehenengo eta behin aztertuko dugu alde batetik nortzuk diren efektu fotoelektrikoarekin aurkikuntzarekin lotutako aitak eta gero bestaldetik baita dispositibo esperimentala. Bueno, lehenengo eta behin aita nagusia, hau da aurkikuntzarekin lotutako fizikaria da Heinrich ertz. Eta hau izan zen aurkikuntza gertatu egin zen mila sortziron eta laro zazpian gertatu egin zen. Bueno, zerbait esango dugu, Heinrich eh, erretzi buruz. Bera da oso fizikari ezaguna, ospetsua, bera Alemania, Alemania zen, Eta, bueno, efecto fotoelektrikoaz lan egitarekin batera, beste arlotan lan egin zuen, batez ere, bera, da, ezaguna, ba, uin elektromagnetikoetan egindako lan engatik. Bueno, efecto fotoelektrikoa batez ere, berak ikusi zuen, bezala, zer da, oso gauza, simplea da, argia botatzen badugu, safro metaliko baten gainean, orduan, emetik, korronte elektriko bat sortzen da erabiltzen dugun lenguajeren, gaur egor erabiltzen dugun lenguajen, argi horrek elektroiak askatzen ditu, safla metaliko horretatik elektroiak askatzen ditu, eta hori dela eta korronte elektrikoa ba, sortzen da. Ala eta guztiz ere, pentsatu behar dugu, garai horretan ez ekitela elektroirik existitzen zirela. E, elektroiaren aurkikuntza, ba, gertatu zen mila sortzireun eta larogeta saspian, eta ah, hori, ba, diogu JJ Thompsoni, Thompsoni, berak izpi katodikoetan lan egindako o, ba, lanengatik. Eh? Oda, elektrian aurkikuntza gertatu zen, emetze mendearen e, amaiera. Hora, esan dugunez, ertzen lana, efektu fotolektikoarekin batera, uin elektromagnetikoarekin lotuta da. Batez ere, berak garatu inzituen, ba, metodo diferenteak, elektromagnetikoak sortzeko eta detektatzeko. Eta hori, ba, oso erabilgarria izan zen, ikusteko, ba, alde batetik esate baterako, elektro, uin elektromagnetikoak utxean zehar edatzen zirela, eta hori, pentsazazue, garai horretan oso gauza, bitzia eta uler gaitza zala, ze hor dugu gara jorretan uste zutelako, uin elektromagnetikoak behar zutela ingurune material bat edatzeko. Bai? Eta hori alde batetik eta gero bestaldetik berak lehenengo aldiz neurtu egin zuen uin elektromagnetikoet e, zeukaten abiadura, edapen abiaura utxean zehar zeukaten abiadura. Irureun e, mila kilometro segunduko. Eta era horretan, bi gauza horiek neurtuz, ba, norait, konfirmatu egin zuen urte batzu lehenago Maxwellek teorikak teorikoki garatutako ideia hori, masbuelen ekuazioaren konfirmazioa suposatzen zuen. Beraz, argiaren izaera, uh, uinen izaera, nolabait, konfirmatu egin zuen. E, hori ertzi buruz. Gero, bestaletik, Filipe e, Lenar hartu zuen nolabait, ertzek egindako lana, eta pizkat gehiago garatu egin zuen. Berak egin zuen zen, astertu efektu fotoedotikarekin lodutako bitxikeri guztiak. Hau da, ze gertatzen zen, safromaten gainean, igorritako erradiazioa aldatzerakoan, erradiazioen uiluzera edo maistasuna aldatzerakoan, ze bitxikeriak ateratzen ziren, bera, e, gai izan zen, bitxikeroik detektatzeko ulertzen eziren gauzak detektatzeko eta zeinbestekoa zen, egindako lan hori, gero, ba, insteineka hartzeko eta bere teoria proposatzeko. Beraz, bere lana batez ere, zen pizkat gehiago garatzea efekto fotoelektrikoa eta ateratzea esprotatzea alik eta gehien etekina gehien ateratzeko, ikusteko ulertzen eziren e, gauzak identifikatzeko. Eta hori pixkoak geroago egin zuen, bere lana gertatu egin zen, mila beratzeun, eta bian. Philip Lehenar ere oso espetsua, oso zaguna izan, agian ez horren beste ertz bezain ospetsua ezen izango, baina oso lan ahondiak egin zituen fizika arloan, Hungriara, Hungariara zen, eta berak arlo diferentetan ere lan egin zuen, efekto fotolektikoaren batera, ba, astertuz materiaekin lotutako ezagari fizika diferenteak ba, fosforescencia luministentzia luminiscencia edo materialen ezaugarri magnetikoak. Torrekin batera baita epagarria da e, nola lenarrek zituen idei politiko oso erradikalak nola bait. Aipagarria da, Lenar izan zala Hitlerren e, aurkularia, aurkulari zientifikoa. Eta bere ustez, fizikari bakarra edo fizika bakarra da, nola bait, e, fizikari e, Alemaniarrek egindakoa eta judiarrak egindako fizika ere fraude bezala kontsiatu kontziatzen zuen. Josep da, ze azken finean gero judia zen, e, zen Einsteinek hartu zituen berak aratutako ba, teoria esperimentalak ba, ateratzeko feto teoria bera. Ez. Bueno, hause dugu ba, efektu fotoelektrikoen aitak hau ditugu, eta orain aztertu dezagun zein den efektu fotoelektrikoaren lautukutako dispositibo esperimentala. Hause dugu nolabait baita hemen txaukau esk, oinarrizko eskema. Aztertuko dugu hemen eskema honetan agertzen diren elementu nagusiak. Bueno, lehenengo eta ben, ikustu hauek dira bi safla, bi safla metaliko hoiek, ditugu bi hauek, hauek daude lotuta, hause dugu pila bat, azken finean, honekin batera daukau hemen, amperimetroa. Ba, pila honekin egiten duguna da, bi safla horteko potentzial diferentzia aldatzen dugu, batez ere jolasteko, eta ikusteko potentzial diferentzia hori aldatuz, ba, nola aldatzen den baita honek, amperimetro honek nortako intentsitatea, Gero, bi safla metalika hauek daukatek daude kapsula honen barruan daude sartuta, barruan dago utxa, batez ere gero neurketa kaliketa garbiak eh, izateko. Oran, zer da emeintxe egiten dana? Egiten dana da, oso gauza, simplea dugu, safla baten gainean argia botatzen da, argi horren uin luzera ba, aldatzen joan daiteke, ikusteko zein den ateratzen diren gauza diferenteak, baina, azken finan, safla baten gainean argia botatzen dugu eta zer da ikusten da. Bueno, printzipioz argi hori ez badago, emetxaukon zirkuitua irekita daukagunez, orduan amperimetro honek ez du intentsitatrik neutzen. Baina, argistatzerakoan, safla bat argistatzerakoan, zer da ikusten dana, bai pasatzen dala e, korronte bat. Emetik, zirkuitu honetatik korronte pasatzen dala. Orduan, argi honek, bai korrontea sortzen du. Zergatik? Hor, gure lenguaje honetan, ba, esan genezake, no argi honek, ba, gainean, energia botatzen duela, eta energia honoran ondorioz, ba, elektuek nahiko energia de, lortzen dutela, emetik askatzeko, eta beste safra joateko, eta horretan korronte bat e, sortzeko. Orduan, zer esanik ez, hemen txauko korrontea, ba, pila honetan, ba, konektatzen dugun potentzial diferentziaren araberakoa, izango da. Ta pot pila honen eh, potentzia diferentzia aldatzen badugu, orduan ba, hemen txen urtutako intentsitatea ba, izango dugu. Hemen txek konfigurazio honetan esate baterako ikusten badugu hemen dugu, hemen txek poloa negatiba dugu, hemen txek eh, beste pilaren polo hause positiua, beraz, hause borne hause post negatiba dugu eta hause positiba dugu. Beraz, honen arabera, konfigurazio honen arabera, elektri horrek balasta indar bat jasotzen dute eta hori dalata ba, danak ez dira alduko. ez ba indar horiek indar horren ondorioz ba e, ele, emetik askatzen diren leitu guztiak ez dira alduko. batzu bakarrik alduko dira zeinek ba, energia nahikoa daukatenek guztia hause zeharkatzeko. Eta zeren arabera, horretarako kontutan hartu behar dugu, ba, energia kontxe bat duin ez? Hau da, esatu baterako, ni bat deitzen badugu, eta puntu honi bi deitzen badiogu, orduan energia potentzial e, energia osoa, elektrio daukaten energia osoa, kasuetan zinetikoa eta energia potentzial elektrikoa izango nuken. Orduan T bat gehi e, P bat energia zinetikoa bat egoeran elektri batek duen energia zinetikoa gehi energia potentzial elektronikoa da berdin bi puntuan duena, T bi gehi E P bi. Orduan, honen arabera, hemen txauko honen arabera, bi puntuan elektri horrek izango duen energia potentziala, ba, handiagoa izango duenez, negatiboa dugu, negatiboa dugu, baina kontuan hartu behar dugu, elektrioen karga negatiboa dala, orduan, hemen handiagoa izango dugu, hori dala eta orduan, bere energia zinetikoa, bi puntuan txikiagoa izango dugu. Gula. Orduan, hau jartzen badugu bestera batean, te bat, energia potentziala dugu karga bider potentziala, beraz, minus e bider v bat, v bat izan horretzateke potentziala, karga da minus e, beraz, ementxe kontutan hartu, hartuko dugu e hori, ementxe dagoen e hori positiboa dala, beraz, elektroen karga minus e dugula, da berdin t bi minus e v bi. Beraz, honekin jolastu egin dezakegu ez, beraz, astertzen badugu zein den daukagun energia zinetikoaren e, aldea, alde batea eramaten badugu energia potentziala, daukagu E, bider, V 2 bi minus V bat, da berdin, T 2 minus T bat. Bai. Beraz, hemen txe daukagu, energia zinetikoaren aldaketa, da berdin, E bider, energia potentzialaren aldaketa. Beraz, energia potentzialaren pilak eman energia pot, e, e, potentzialaren e, diferentzia aldatuz, azken finean enbentxe dugu, UB bat, ken UB bi, da pila horrek ematen duen e, energia potentziaren aldaketa, beraz, delta UB hori aldatzen, aldatzen bagoaz, orduan, ba, astertu indezakigu zein den elektriak duen energia zinetikoaren aldaketa. Hori da nolait buruan euki bat dugu. Baina azken finean, honek duen e, proposamen bakarra, zen e, aurkestea zeintzu diren efekto fotolektikoan agertzen diren e, elementu nagusiak, oso simpleak direna, pilak duen e, ba, papera rola kasunetan, eta bi safra arteko potentzial diferentzia aldatuz, aldatzen joan, eta horrekin e, jolastu pizka bat, amperimetroan urtuko du zein den e, Korronte, korrontearen intentsitatea, eta hauek izango dira, erabiliko ditugun elementuak, eta hauek aldatuz, oda argiaren intentsitate, argiaren bai intentsitatea, eta argiaren maiztasun aldatuz, ba, ikusi ze ezaugarriak agertzen diren.